Bueno, zer modu zongi? Ondo. Bai. Zuri beroak ez zaitu erasaten edo... Gaurko beroak, bai. Ni eta danok ez da. Bai, ez da. Horrelakoetan ateratzen zara korrika egitera, horrelako bero egiten duenean? Saiatzen naiz ez ala izaten, gaur 6etan atera naiz. Eta dagoeneko ondoko zopa zeon, goizeko 6etan. Goizeko 6etan? Bai. Eraz gaur ere korrika egin duzu? Bai, noski, hona Eta etortzeko. gero, aritz noiz gozaltzen duzu? Gaur 6 laurden gutxitan. Asko ez duzu gozalduko. 2 tostada eta 6 korrika. Bi tostada likidori gabe. Bai, likidori, bai, noski. Esne pixka bat... Normalean gehiago gozaltzen dut, baina hola segituan atera behar naizenen, gero lanera juteko ere... Harin ez da? Hori da. Egunero egiten duzu korrika? Ia bai. Eta esate baterako gaur goizean zuma kilometro? 26. 26 kilometro, goizeko 6etan 26 kilometro. Zuz mareatzen. Ala tokatzen zait. Astean zenbat kilometro kalkulatzen duzu? Ez, normalean orduetan ibiltzen gara. 13-17 ordu bitartean entrenatzen ditut. Astea, gutxura gara. Ongi. Antxon, ni bihar hasiko naiz. Bai. Aurpegi arraroa, ez dakit Marta konturatu zaren aurpegi arraroa jarri du. Nik egunero ez. Baina nahiko kirolaria da, Antxon, Astean 2-3 egiten dut korrika. Behin. Astean behin. Egiten dut. Astean 2 egiten dut korrika, nik. Azailu zuzematetan egiten duzu. Bueno, nik ere astean pare bat aldez, bai? Bai? Aizue, hainbeste? Sekulako maila hau, Bai, sekulakoa. Nik tostada jate ditut gero, Bai, nik ere, bai. Janda ateratzen manaiz, gero gertatzen dira hor gauza batzuk. Gelditzen behar, Bai, izaten da. Orduan hazen zara korrika. Bai. Bueno, kontua zure korrikako karrera handi honetan Zegamaiz korri oso karrera garrantzitsua da, lasterketa garrantzitsua da. Eta itzuli da, Zegama, ze moduz aurten? Ondo. Maitzaletik agian hobea izan ziteken, baina egia esan gustora 2 urte eta gero berriz Zegama. Emaitza ona, gertatzen dena da urten goa zorakeri bat izan dela ez, oso maila altua egon da. Nik 4 ordu eta 4 minutu bueltan inditut, orain dela ez urte asko oso postu ona emango liake horrek, eta urten 25. Ez? Lehen euskalduna, baina 25. denera, eta bueno, pena pixka bai, oso denboraldi ona egiten ari nintzalako, baina pixka nekatuta ere iritsi naiz, eta tira. Barantza txori edo zalantza hori hor geratzen da, baina izan zitekena, izan zitekeen, baina izan dena izan da, eta listo. Ikusiko ditugu irudiak? Bai, noski. Aritz Egea, Zegamaiz korri 2022. Euskalduna, ara hemen, lehenengo Euskalduna. Aritz Egea helmugan, 4 ordu, 4 minutu. Eta 21 segundo, Aritz Egea. Zure helburua disfrutatzea, gozatzea zela. Bete da. Helburua eta bete beharra ez, oso argi neukan. Azkeneko Zegama eta gero oso gaizki pasatu nuen psikologikoki eta ez du merezi. Eta ona gozatzea etorri naiz, ikaragarri gozatu dut. Sufritu ere bai, nahiko larrin etorrela banekien. 25 kilometrotik aurrera edo karranpak eta izan ditut. Baina jendetza honekin oso errexiten dute eta ikaragarri gozatuta oso maitatu sentitu naiz eta irazle bezala sentitu naiz. Gozatu egin zenuela, Sufritu ere bai, baina gozatu ere bai. Azkenean guri oso gustatzen zaigu, ez? Sufritzen ez bat dugu, normalean ez dugu Hori gozatzen. bat duan izun, sufrimendu gabeko gozamenik ez daukazue beti behar da. Nik uste kirolari orok sufrimendua behar degula. Bai, eta esan bezala horre esaten hon bezala ez, orain dela 3 urteko Zegaman presioa dela eta oso gaizki pasatu non, eta bete beharra neukan ondo pasatzeko eta hala izan zen, ez? Arantza atera duzu? Arantza atera nun, ez, berez ni ez naiz korrikalari profesionala, orduan ez dauzkat horrelako bete behar batzuk, ez da, esponsorekiko, banalarekiko, eta orduan 2019ko Zegamara oso tensionatuta, presio handiarekin iritsi nintzen, eta ez du merezi, ez? Eta ez dauka inongo zentzurik nire kasuan. Eta horrekin nire buruarekin serre nengoen, eta urten behintzat konponduta, ez? Polita. Bai, oso polita, bai. Gero, jendeak bultza egiten duela, hori ere askotan esaten da, baina... Mitoa, zuria. Baina gozamenak... Gero zute bultzatzen, Baina gozamena aipatu du, gozatu ere egin zuela, eta gozamen horretan publikoak erru pixka bat izango zuen. Jende asko zegoen gainera, ez kriston giroa. Zegamakoa ezin da azaldu. Nik uste txirrindulariek turrean bizi dezaketenaren antzeko zerbait bizi degula guk, baina diferentzia dago, ez, esaten hona, haiek profesionalak dira eta gu pertsona normalak gea, ez, nian jendea jutea ikustea guri eta animatzen gaituzten bezala.
ez dut ulertzen egia esan, ez, oraindik zergatik egiten duten hori, ez, eta horretik nioen, ez, hain maitatua eta hain jarraitua sentitzea oso berezia da. Bueno, gu Zegama Aizkorri ezagutzen dugu, beste lasterketak agian ez horren beste, mundu mailan non dago Zegama Aizkorri, non kokatzen da? Nik uste famari dagokionean garrantzitsuenetakoa dela zalantzarik gabe, eta zuek esaten zen, jende guztiak nahi du Zegaman lehiatu, Zegamako publikoagatik, ezta? Zegama zerbait berezia baldin bada publikoa da, argi eta garbi, nik beti esan izan dut, ez? Hemen Gipuzkoan ez daukagu ibilbide egokiena, ez daukagu goi mendirik, ez daukagu, ez dakit ez, beste alpe batzuetan egon daitekeen ibilbidea, baina hemengo hor ikusten den bezala jendetza hori ez dago inun munduko leku askotan egon naiz lehiatzen, eta hau, oantxere ikustearekin bakarria oio ipurdia jartzen ditu, ezta? Eta zuretzat, lasterketa kutxuna da? Bai, dudari gabe, ez? Ni orain 10 urte hasi nintzen mendian lasterka, Zegama egiteagatik, nire lehen Zegama 2012an izan zen, eta horren ondoren, bola handia egiten junda, ez? Eta orain nik esatuten bezala famosilloa baldin banaiz, Zegama arengatik izan zen, ez? Famatua. Famosillo. Famatua beste zerbait dakarrela pentsatzen dut, eta nahi, justukoa. Gogoratu ditzagun zure Zegama Aizkorri batzuk, ziur irudi hauek aspaldian ez dituzula ikusi, nahi. Zuen, minutu eta 20 segundura baina dagoeneko gainean zituen, Adei Club Italiarrak, Kilian Jornet eta Pere Rubian Kataluniarrak eta Manuel Merillas Espainiarrak. Laugarren postuan iritsi zen jendearen txalo artean Aritz Egea benetan aparta honek egindako lana. Aritz Egea aurretsuarra zetorren bigarren lasterketa bikaina egin zuen. Momentu batean hortxe ibili naiz, baina arbelarren kalambrekin hasi naiz. Nahiko lan eta egesan oso pozik nago batez ere psikologikoki buelta emateko gai izan naizelako. Helmugan da Aritz Egea. Bere usteetatik urruti, baina zaleak aintzat hartu eta lasterketa bukatu du. Hainbeste txalo jaso ondoren, bere eskerrak erakutsi eta hemen da Aritz Egea pausoan. Bigarren postuan Aritz Egeak jarraitzen. Ze momentuak, ze momentu desberdinak, Bai, desberdinak. Egia esan, lehen aipatzen genuen 2019ko ura ere gogorra izan zen, baina aldi berean, txipaldaketa bat eta jendearen animoak inoizko handienak niretzako, ez? Jendeak ikusten zuen gaizki pasatzen nahi nintzala eta jasonon babes hori ikaragarri izan zen, ez? Eta bai, naiz eta kirol ikuspuntutik etzan Zegama honena izan, egia esan oroitzapen hona daukat, ez? Eta horretik egindako Zegama asko, 2 aldiz laugarren, labordutatik 2 aldiz jetxi dut. Bueno, hor geratzen dira, ez? Ez doaz inora, baina nire historian, hoxe geratuko da. Niri, Aritz, gertatu izan zait, igual atera, mendira bakorrik pixka bat egitera, eta 5 minututa gero buruak esatea. Guazen etxera igual. Zuri burua ze esate dizu horrelako batean? Niri esaten nahi guazen etxera. Bueno, esaten digu, gertatzen dara da oso buru gorra gehala, ez? Gaur bertan, goizuko xeiretan 20 piko gradu zeudela, behin bainoetan pentsatu dut, ez? Etxera bultatzea, baina segituan... Gehiago da orduan, zuze esaten diozu zure buruari hor? Pentsatzen duzu, guazen etxera, baina aldi berean badakizu ez dela egia, ez dela etxea jungo, ez? Orduan da hor sartzen zera diklo bat. Behin etorri garela, ez? Behin etorri garela egin ezagun, ez? Zure kasuan egia izaten da. Gero kalambreak ere, kalambreak behin baino goiagotan aipatzen dituzu, hori ze puntu izaten da, bat kalambreak sentitzen hasten denean? Egia esan desesperante xamarra da, ez? Frustrantea, azkenen, elako lasterketetan intensidade oso altua da, desidratazio puntua ere seguraski behar baino gehiago, eta nik normalean ja sumatzen dut etorriko zaizkidala. Hasten naiz pentsatzen etorriko zaizkit, eta lako batean. Psikologiko ere ez da izango pixkatxo bat, agian, ez? Nik uste nire burua... Iritsi arte ez da. Nire burua ondo ezagutzen dut, eta intensidade altu egiten batez ere gertatzen da, ez? Eta badakizu etorriko diala, gutxi gora bera kontrolatzeko moduare badaukat, min asko pasatzen da, baina handikan denbora batera kontrolatzen dituzu, eta segi korrikan berriz etorriko edo, ez? 8 aldiz egin duzu Zegama Aizkorri, oso kerrez baldin bagaude. Hala uste dut, bai. Hasieratik, gaur arte, oraingor arte, nola aldatu da Zegama? Bueno, Zegama hasieratik nik uste bere oinarria nahiko antzekoa dela, ez? Oso lasterketa herrikoia da, Zegamako herriak antolatzen duen lasterketa mundial bat, gertatzen dena da fama
esponentzialki handitu dela, ez? Eta beti pentsatzen dugu, aurten ez da jende gehiago egongo, eta juten gaun urte guztietan jende gehiago dago, ez? Zozketa zorakeri bada, ez dakiz pertsona, milaka pertsona puntatzen dira 200 dorsaletarako bakarrik. Guk sortea daukagu, gure denborengatik eta dorsala daukagula, horrez geha sartzen, baina zozketarako, ez dakit, 10.000 pertsona puntatzen dira 200 dorsaletarako, olako zerbait. Yo voy a Donostia, baina mendian. Jende pilo bat, korrikalari pilo bat. Nik egia esan ezingo nuke konparatu beste zerrekin, ez? Iruditzen zait oso berezia, ez? Aurrekoan erantzuten honez, Zarauzko triatroia da gure Zegama, eta nik biak eginda ditut, eta ez da inundik ere. Zegama. Zarauzarrega hau bat joera hori. Bai, baino ez, Zegama da. Eta Zegaman intxaur pastak daude. Eta Donostia, intxaur pastak ez dituzu probatu. Horrek asko aldatzen du kontua, ez da. Hori falta. Urrengorako. Begira, urrengorako hortxe haukazu. Tostadak jan ordez, hori probatu beharko duzu. Zarauzko triatloia egin daukazu hori ere bai. Bai. Trialdoak egiten zitulako. Hori da. Eta, aizu haritz, Zegama hain handia izan da, aldatu da, zu zenbat aldatu zara, nola aldatu zara zu? 10 urte gehiago ditut, 3 seme alaba gehiago, lan bat. Asko aldatu naiz, ez? Garai hartan ez nuen pentsatzen egin deten guztia asko da gutxi, hori bakoitza baloratzeko modukoa da. Egin deten guztia ez nuen uste, ni hasi nintzen, hoxe ez, Zegamatik 15 minutura bizi eta Zegama bat egin beharra daukat, itzaki horregin hasi nintzen. Eta hemen nago, ez, munduari iaia buelta eman diot, gutxi batzutan, bai korrikan eta bai hegazkinak hartuta, jende pila bat ezagutu dut, kultura pila bat ezagutu ditut, eta esaten dena, ez, zinezkoa zait pentsatzea, 10 urtetzera egin, eta guzti hau biziko honik, ez, eta, bueno, gaurkoa ere seinale, ez, hemen nagola hau kontatzen. Laugarren egin izan duzu, inoiz ikusten duzu zure burua eskailera horietan, podiumean? Ez, orain ja ez, garai haietan gertu ibili nintzen, nik uste urteren batean egon nintekela 3 lehenengo horietan, baina trail munduak edo mendilasterketen munduak ere progresioa oso azkarra darama, ez, profesional askoz ere gehiago daude. Maila asko zaltua, nik uste asko dela profesionalizatzen ari dalako, ez, eta gazte asko daude, ez, 20-21 urteko gazteak, badatozenak, profesionalak dianak, geroz eta zailagoa da, batez ere olako lasterketa motzetan, ez, maratoi bat eta zarika eta motza ditzen diogu. Eta esaten nuena, ez, lehen hauek aurtengo denborarekin top 10ean seguru, errez, eta aurten 25garren, ez, eta zaila ikusten dut. Podium bat euskaldunentzat. Bueno, nahi dut, ondo legok, Bai, bueno, ospatzen da, ez da, lehenbiziko euskalduna. Igotzen zea podiumera, baina, bueno, bazkenen konsolidazioko premio bat bezala da, ez, azkenen lehenengo euskalduna izatea politia da, noski, besteen aurretik egiten dezulako, baina benetan zu horren egon nahi dezu, ez. Baina podiumaren gorengo koskara igo zara, Euskadiko txapelketan, domusa teknik lasterketan, ez da? Ze garrantzia izan du horrek zuretzat? Bueno, egia esan, lehenengo aldiz Euskadiko txapelketa deitu diote, orain artean Euskal Herriko txapelketa deitzen ziotelako. Izan da nintzen vertikaleko txapeldun, baita ere lasterketa normala edo motzeko txapeldun, eta hauxe falta zitzaidan, ez, ultrako txapelketa falta zitzaidan. 75 kilometro, ez da? Bai, 75 kilometro, eta bueno, ziklo baten itxiera bezala, ez, hiru txapela ditut Euskadiko txapeldun bezala. Eta bueno, egun hortan ere sufritzea tokatu zen, gaur bezalako beroa ez, baino ia, eta miseria ganta pasata. Azken 10 kilometroetan bereziki sufritu omen zenuen? Bai nik eta bai gehienek, erabat deshidratatuta, eta irudi batzuk ere badaude, espero ez jartzea, baino bai, gaizki xoxote gainean oso gaizki, deshidratatuta erabat ez, azkenen olako beroekin, korputza ez dago prest korrika egiteko guk egiten dugun bezala. Jeuzen dugu ero horrek? Txarra ez, eta seguraski horren ondorio ere izan zen, Zegaman ez zain ondo aurkitzea ez, 2 aste bakarrik zian, normalen deshidrataziotik rekuperatzeko 2 aste baino gehixio behar izaten dira, baina, bueno, esaten dana ez, ura irabazi non, ura lehiatu ez banun jakizu zer pasako zen. Oso aztelenetan joko zara lanera, da ze ajea daukadan, eta... Bai, ez, nagusitako batek esaten zian, Ariz, deskantzatu ez du aste buruan, da erantzun nion, ez, ni deskantzatuta iristen banaiz astelenean seinale txarra. Zuzuk astelenetan egea, berak egea. Bueno, Euskal Herrikoa irabazi duzu, Espainiako ere, bai? Bai, eta egia esan hori sorpresa handiagoa izango zen, izan zen. Zenuen espero?
Ez nuen espero, eta gainera lasterketan izen eman nintzanean ezen Espainiako txapelketa. Gero izendatu zuten Espainiako txapelketa, ez? Eta bueno, ara joan nintzen, ni baino favoritogoak bat zeuden. Egia da, lasterketan bigarren egin nola, baino lehenengoa frantsesa dala esango nuke. Kevin Bermeul izan zen mugan lehena. Baina bueno, ni izan nintzen lehenengo espainiarra edo. Eta sorpresa, ni baino favorito handiagoak zeudelako, eta batez ere lasterketa horretan Kevin honekin bukararaino... Oso gertu, ez? Egurka, denbora guztian bata besteari ikaragarria izan zen. 24 segundu atera zizkizu. Bai, ezer, aldapagoranik aurreratzen on, lauean berak aurreratzen gindun, eta oso telebistaz ikusizon jendeak esan zean, ikusteko oso politia izan zela. Bai, politia izan zen egia esan. Bueno, test bat egingo dugu zurekin. Emango izkizugu, bi aukera emango izkizugu, eta beti izango da galdera, zer nahiago, eta bi aukera. Baina erantzun benetan sinesten dezuna, Bai. Eta ondo geratzeko, bota erantzuna, benetan sinesten dezuna. Aritze jaren lastezketa. Bai, hori da. Apeitezen. Lehen da bizikoa, zer nahiago, Zegama Aizkorri irabazi, edo 1.000 euro, orain hemen da. Hortxe. Zegama. Seguro? Seguro. Benetan sinesten dezuna, Pentsatu du baina gutxi. Saria zenbatekoa da? Gutxi. 1.000 eurokin alderatuta gutxi. Eta orduan, 200.000 edo Zegama? 200.000 ja pentsatzen hasi bat. Baina galdera izan da, 1.000 zailu. Bueno, haizu, beste aukera bat eman dira. Bai, beste aukera bat. Oso ondo, beste bat, zer nahiago, Aritz, munduko trail txapelketa irabazi, edo zuk aukeratutako kotxea eta 100 depositu ordainduta. Deposituaren oso garrantzitsua da. Kotxea. Depositua 1.000 euro. Trail txapelketa. Trailera. Seguru? Bai, seguru, dirua juriten da. Hori da, bihotzarekin ari erantzuten. Bizitza guztiko depositua, bermatzen baldin badizugu? Garezki dago, Horra pentsatu Aritz. Egingo degulan hori ordaintzeko. Bueno, ados. Urrengoa, zer nahiago? Mendi lasterketa korrikalari profesionala izan, edo funtzionario plaza bat atera? Funtzionario, dudik gabe. Bai, benetan? Zalantzari gabe. Atxeden hartzeko. Ongi. Entrenamenduak arratsaldean. Erki,